Euskaraldia iparraldeko txoko guztietara iristeko lanean ari dira jada herri batzordetan eta izen ematea zabalita. Lehen edizioa arrakastatsua izan zen oso, bigarrena pandemia bete-betean eta horregatik, hirugarren edizionek bigarrenaren jarraipena izan nahi du eta lehenengoak izan zuen oihartzun sozialaren segida izan. Animatzen dugu jendeak kajikak beheskuratzea, kalean egotea eta euskara erabiltzeko kalean eta ikusgarritasuna irabazteko ere bai. Euskara aitua izan behar da eta ikusia izan behar da edizio honetan. Horregatik bai jendea animatzen dugu kajikak betetzea eta beheskuratzea. Ez da euskararen aldeko kanpaina bat, euskararen erabilera areagotzeko egiten den ariketa sozialik handiena baizik. Prozesu hauek ez direla guztiz linealak esango genuke, baizik eta goraberatsuak. Orduan, lehen euskaraldian jende haunitz animatu zen, ariketan parte hartu zuen, eta erabileran gorakada bat izan zen. Baina gero handik 3 hilabetetara ikusi genuen, irabazitak hori pitin bat galdu egin zela, naiz eta amaieran abia puntuan baino erabilera altuagoa izan orokorrean. Horrek esan nahi du, nolabait zerra moduko batzuk osatuko ditugula eta euskaraldi bakoitza izanen dela kolpe moduko bat, bultzada moduko bat, erabilerari gorakada bat emateko eta gero hori ahalik eta gehien eusteko. Aldaketa txikiek olatuak eragin ditzaketela sinetsita, hau bizi, belarri presteta ariguneak egonen dira urten ere azaroaren 18tik abenduaren bira. Ez da jol bat bestea baino hobeki dena. Beraz, belarri prest bezala izena ematen dugularik aukeratzen dugu norekin eta noiz euskaraz aritu. Beraz, euskara ulertzen duen pertsona oro gonbidatzen ditugu belarri prest bezala izena ematera eta gero are gehiago animatzen badira euskaraz aldi oro hitz egitera, hau bizi bezala. Zenbait personek pentsa dezakete, nik euskaraz egiten dut eta ez dut behar, baina nik uste ohartu behar direla beraiek ere motibagarri suerta daitezkela txapa eraman ezkero, oraindik ere erabilerarako jauzu hori eman ez dutenentzat. Eta gero beti egongo da jende bat euskaraldi bakoitzean urrats hori emango duena. Eta nik uste urratsez urratz eta euskaraldi ez euskaraldi irabaziko ditugula hiztunak eta irabaziko ditugula espazioak arigunen bidez. Euskal Hirigune Elkargotik ere hitzarmena egin dute Topagunea Euskal Konfederazio eta Euskararen erakunde publikoarekin batera. Ez dugu bat ere guk elkargoa ez xedea ez da ahalmena horren egiteko herri guzietan. Eta ariketa ibiltzen da, sortzen bada erritik dinamika bat. Ordan guk dinamika horiek laguntzen alditugu, akompainatzen alditugu, eta hola dugu pentsatzea guk gure zabaltzea lujaldean. Gero, elkargoko zerbitzuetan hor xedea dugu, arigune batzuen sortzea, eta baita ere publikoa errezebitzen duten zerbitzuekin ere zerbaiten egitea. Aktiba dezaten bezerua edo erritarra euskaraz mintzatzerat, edo alderantziz bezeruak ikus dezan, belarri prest bat baduela parian eta arekin euskaraz egiteko. Usai tipiak, baina hori da ariketaren funtsa. Ohitura eta dinamika berriak sortzeko xedez, aktibazio soziala, hausnarketa kolektiboa, euskaraldia hitzez ekiteko garaia.